Egun zoragarria. Asteazkena asteko egunik txarrena da niretzat. Ikastetxean asteazkenetan beste egunetan baino ordubete beranduago amaitzen dugu. Arratsaldez, Juantxuren bila joaten naiz eta plazan uzten dut. Han, Izeko Matilde arduratzen da berataz, nik lehenengo musikara eta gero futbol entrenamendura joan behar dudalako. Niri etzaizki gustatzen ez bata ez da bestea ere, baina gurasoak konbentzituta daude. Batez ere, aita futbolarekin. Asteazkenero nire bila etortzen da musika akademiaraino eta automobilan eramaten hau kiroldegiraino, nola jokatzen dudan ikusteko. Asteazkenetan berandu heltzen naiz etxera. 9 aldean afaltzen dut eta ondoren eskolako lanak egiten ditut. Baina oheratu aurretik beti hartzen dut artetxo bat ordenagailuarekin ibiltzeko, nire benetako zaletasuna baita. Egunean egiten dudana idazten dut eta gero inprimatu egiten dut. Baina gaur egun berezia izan da, poza handia hartu dut. Institutuko birakasle gaixorik zeuden eta 2 ordu lehenago amaitu dugu. Eta eguna biribiltzeko, Juantxu plazan ustean, aita etorri zait esatera, ordenagailurako CD irakurgailu berria erosi behartzela eta lagundu egin behar niola. Ez musikarik, ez entrenamendurik, ez beste ezer. Nire aita horrelakoa da. Han joan naiz berarekin pozak zoratzen. Etxera heldu garenean, betiko egin ondoren, hausi idatzi dut, oraintxe irakurri duzun testu laburra.